alduzue inoiz udaberrian nahi zudan, eguzkia itsasoan lo egitera sartzen denean, ze kolore hartzen duen zeruak? Bai, batzuetan urdin-urdina. Beste batzuetan laranja edo morea, baina gehienetan gorri-gorria jartzen da. Zutan egongo balitz bezala. Batzuek ezaupide ona dela diote. Hori ikusita, horrela zioten amonek. Arratz gorri, eguraldi. Goiz gorri, eurilari. Beste batzuek ordea, zoritzarraren seinalea dela diote. Herensugearen arrastoa. Bai, herensugearena. Herensugea, diotenez, 7 buru dituen irelu edo genioa da. Noizean behin, zuaz inguraturik, zerua zeharkatzen du, eta egarria duenean, itsasora joaten da egarria azetzeko. Begira! Zerua gorria dago! Egia! Kontuz, herentsugea ibiliko data. Herentsugea. Non bizi ote da? Batzuek orduñan bizi omen zela esaten dute. Beste batzuek berriz Aralar mendian, San Miguel elizpean. San Miguelek berarekin izan zuen burruka ospetsua izan zen. Beste batzuek Arrasaten Murugain mendian bizi dela diote. Baina herensugeak kaltea besterik ez zuen egiten. Horretan jende guztia bat zetorren. 7 buru omen zituen, 7. Eta bere gozea, bere hartzulo ondoko larrean zebiltzan abereak, bere gana erakartzen zituen arnazuen bakoitzean. Nahi baduzue, arratz gorri haietako batean, nere amonak herentsugeaz kontatutako gertakizun ikaragarri bat esango dizuet. Behin batez, bazen menditxo baten magalean kokaturiko herri koskor bat. Herriko bizilagunen ondasun bakarrak, lurra eta bereak ziren. Ez zuten besterik, baina tira, ez ziren gaizki bizi, eta zoriontsuak ziren. Baina behin, mendian zegoen hartzulo batetik, herensuge gaizto bat azaldu zen, eta harrezkero, etzen pakerik izan inguru haietan. Egun batean, ardi pare bat desagertu ziren. Urrengoan, zoro eder bat ondatuta azaldu zen. Beste batean, baserri baten behi honenak hilik agertu ziren.
hainbeste ezbehar ikusirik, auzoko guztiek arratzean enparantzan biltzea erabaki zuten. Horrela ez dago jarraitzerik. Atzo nere hartaldearekin bukatu zuen. Gure umeak gozez hilko dira. Zerbait egin behar dugu. Tratu bat egin beharko genuke berarekin. Herensugearekin, eta nork? Neronek. Nork? Neronek. Urrengo goizean, Manes, herriko alkatea, bezperan agindu zuen bezala, herensugea bizi zen Hartzulora abiatu zen. Maiatzaren azken eguna zen. Kukua bera ere hasia zen kantatzen. Antzi joan Manes, tipi-tapa, tipi-tapa. Herensugea zegoen leize zulorantz. Halako batean, urruti xamar egon arren, herensugearen zurrunkak entzun zituen. Ikaragarriak ziren. Trumoiak ziruditen. Bezperako afaria zela eta herensugea seko lo zegoen oraindik. Manes, poliki, gerturatu eta oihuka hasi zitzaio. Herensuge, atera! Zurekin hitz egin nahi dut! Zer nahi duzu? Beira, Herensuge, horrela ezin gaitezke bizi. Herriko jende guztia ikaratuta dago. Gure ondasun guztiak ondatzen ari zara. Eta zer? Egoera honekin bukatu egin behar dugula. Esan zer nahi duzun eta gu bakean utzi. Zer nahi dudan. Gauza bakar bat. Hori ematen badiratzue, hemendik alde egingo dut betirako. Eta ez duzue gehiago nere berririk izango. Egina dago. Bota bat zer nahi duzun eta berehala emango dizugu. Nere hitza ematen dizut. Ez duzu gero zure hitza jango, ez da? Hori egiten baduzu, denon kalterako izango da. Hitza eman dizut eta hitzari eutsi egingo diot. Ondo da. Dakizunez ospirala, ilargiaren eguna da. Sorgina biltzen diren eguna. Egun berezia, hori ospatzeko, datorren ostiralean, herriko neskatxa bat nere Hartzuloaren sarreran utzi beharko duzue. Neska gazten gustoa nolakoa den dastatu nahi dut eta. Neska gazte bat? Buruti jota altzaude. Herriko neska gazte bat nahi dudala esan dut. Eta ez ahaztu itxari eutsi behar diozula. Eta hori esanez, bere Hartzuloan sartu zen. Manes txuri eginda gelditu zen. Eta herrira itzuli zen berri txararekin. Herriko jendea zai zegoen eta Manesek herensugeak esandakoa errepikatu zuen. Jendeak hori entzuterakoan
haserre bizian eman zuen bere iritzia. Ez da pentsatu ere. Zer uste du Erentzue zikin horrek? Ezin dezakegu horrelakorik egin. Inolaz ere ez. Baina betirako bakean uzten bagaitu. Hobeda bat arriskutan jartzea, herri osoa goze ziltzea baino. Hori. Horrela bakean biziko gara hemendik aurrera. Azkenean, zozketa egitea erabaki zuten. Enparantzaren erdian, kutxa beltz bat jarri zuten, eta bertan sartu zituzten neska guztien izenak zeramatzaten harri koskorrak. Katxalin, Petralin, Maialen, Eider... Neuk aterako dut harritxoa. Esan zuen zeharo urduri alkateak. Jendez beterik zegoen, Manesek kutxa barrutik harria atera zuenean. Hau da, lagunok, alabearrak aukeratu duen izena. Maialen. Izen hura aipatu bezain laister, tximista batek jo balu bezala, zerraldo erori zen. Maialen, bere bihotzeko alaba gaztetxoena zen. Gure Manes gisajoak etzekien zer egin. Hurrengo goizean, gau osoan egarrez eta pentsatzen iragan ondoren, herrian zehar deialdi bat egitea erabaki zuen. Herritarrok, nere alaba eta nik ditudan ondasun guztiak, Erenzugea hiltzen duenari emango dizkiot. Herritarrok, nere alaba eta nik ditudan ondasun guztiak, Erenzugea hiltzen duenari emango dizkiot. Herritarrok, nere alaba eta nik ditudan ondasun guztiak, Erenzugea hiltzen duenari emango dizkiot. Kantatzen entzun duzuen mutiko hori, Patxi Hartzaia da. Pozik dabil. Atzo, kukua entzun zuen, urtero bezala. Baina aurten bere patrikan txampon pare bat zituen. Ura, seinale ona zen. Bazekien urte hartan, ez zitzaizkiola dirua eta sortea faltako. Herritarrok, nere alaba eta nik ditudan ondasun guztiak, Erenzugea hiltzen duenari emango dizkiot. Horrek ekarriko dineri kukuak iragarritako sorte ona. Neukakatuko dut Erenzugea. Eta gauza txar guztiekin gertatzen den bezala, ostiralura inoiz baino lehenago heldu zen.
ilargi beteko gaua zen. Herri osoa Erenzugea bizi zen Hartzulora hurbildu zen, manes ezik. Gizajoa harritxoa atera zuen egun madarikatu azkero, ohean zegoen gaixorik. Auzotarren erdian Maialen zijoan, triste, malkoz beterik, inoiz baino politagoa. Hartzulora iritsi eta han utzi zuten lizar baten ondoan. Erentzugeak agindu zuen bezala. Zeruan, bere laguntza eskaini nahirik bezala, ilargi borobila azaldu zen. Eta Maialenek, ahots fin batez, amonak erakutsitako kanta abestu zion. Halako batean, Hartzulo barrutik burrumba ikaragarri bat entzun zen. Harana, Erentzugeak buru bat atera zuen. Begiak, dizdiratsuak zituela, bere ahotik sua botatzen hasi zen. Gero, bigarren buru bat ere erakutsi zuen. Bestea bezain bildurgarria. Gero, hirugarrena, laugarrena, zazpiak atera arte. Jende guztiak ikaraturik atzera egin zuen. Beno, bendenak ez. Zugaitz baten gainean ilota, Patxi hartzaia zegoen. Egoera larri hura aztertzen. Eta batez ere, Maialenen edertasunaz gozatzen. Erentzugeak zazpigarren burua atera zuenean, Patxi salto batez jeiki eta Zesar bere txakurrarekin Erentzugearengana hurbildu zen. Zesar, lotakio, eta ozka. Hori entzun bezain pronto, txakurra Erentzugeari lotu zitzaion, eta amorruz beterik pizti ikaragarri hura akatu zuen. Hartzaiak berehala askatu zuen neskatxa. Une hartan bertan, alkate mirabeak hurbildu ziren, eta bere nagusi gaztea zazpigonaz jantzi zuten. Jende guztia pozaren pozez txaloka hasi zen. Gora! Gora gure Maiale! Gora! Librea gara! Eta betirako! Irabazi egin dugu! Nor izan da ausarta? Neu izan naiz. Esan zuen Lopek herriko errementariak. Neu kakatu dut Erentzugea. Eta gezur galantori esan eta gero, Erentzugearen zazpi buruak moztu, eta zorro handi batean sartu zituen. Gora! Gora! Gora, Lope! Gora gure errementaria! Ausarta benetan bai horixe. Maialekin eskonduko da. Horixe merezi du. Zoriontzak izango gara denok. Amaitu dira gure estutasunak. Azkeneko deiadarren oihartzunak amaitu zirenean,
isiltasuna nagusitu zen. Lizar baten aldamenean, Patxi bere txakurrarekin triste, harriturik zegoen. Ez zuen ezer ulertzen. Baina eskuartean zerbait zuen. Zer izango ote zen? Bapatean, lainoen artetik, ilargia agertu zen. Eta orduantxe ikusia ahal izan zen, eskuartean zuena. Herensugearen 7 mingainak, Maialenen gonaren 7 busketetan bilduta. Errementariak, herensugearen buruak zorroan sartu aurretik, hartzaiak buru bakoitzari bere mihia kendu zion, eta alkatearen alabak zituen gonei ere zatitxo bana kendu zien. Dena bere pardelean gorde zuen, eta herriko bidea hartu baino lehen, ilargiari begira jarri zen eta galdetu zion. Ilargia mandrea, zeruan ze berri? Lainotan erdi izkutatuta zegoen ilargiak erantzun zion. Zeruan berri ona, orain eta beti. Eta egunak joan, egunak etorri. Gora! Gora ezkongaiak! Ze polita dagoen Maialen! Eta lope arro! Beti bezala. Gora alkate jauna! Gora! Alkate jauna! Bai, ezkontzaren bezpera zen. Herri osoa jai egunetako jantzie zegoen. Eta herritarrak pozik eta alaitzu. Alkatearen alaba Maialen ezkontzen baizen. Eta norekin? Herensugearen gandik salbatu zuela esaten zuen gizonarekin. Lope errementariarekin. Gora! Gora Lope errementaria! Gora gure Maialen! Patxi bere txakurrarekin bazter batean zegoen. Cesar, beti bezala, bere nagusiaren aginduen zai. Alkateak janedan handi bat prestatu zuen, estai aurreko bazkaria. Maiburuan, alkatea, Maialen bere alaba, eta alabaren senargaia zeuden. Herri osoa zegoen gonbidatuta, hartzaia ezik, beti kanpoan zebilen eta. Bazkaria amaitzea zegoela, inor konturatu gabe agertu zen Patxi. Eta 3 aldiz bidali zuen bere Cesar plater baten bila. Cesar, ekartzazu platerroa janariz beteri. Maialen txakurra ikusi zuenean izutu egin zen. Txakurra ezagutzen bai zuen, baina askoz gehiago senargaia. Horregatik esan zion mirabeari. Ekartzazu txakur badarikatu hori eta lotu hor zuaitzean. Zakurra bere nagusiarengana joan zen ordurako. Hartzaiak orduan jeiki eta kanta hau abestu zuen. 7 buruak lapurtu eta ausarta balitza hemen. Lope gizona azaldu zaigu beretzat nahi du Maialen. Baina mingainak moztu nituen, berak buruak baino lehen. Mundu guztiak onartu dezan hartzaia ausartian orden. Baina mingainak moztu nituen, berak buruak baino lehen. Mundu guztiak onartu dezan hartzaia ausartian orden. Bai, nire zakurronek akatu zuen herensugea. Ni naiz beraz, alkateak agindu bezala,
bera alabarekin ezkondu behar duen mutila. Hori ez da posible. Dio ero horrek. Banik han erentzugearen inguruan ikusi nuen gau hartan. Hala uste alduzu. Errementariak erratilu handi batean ekarritako 7 buruak erakutsi zituen esanez. Neuk akatu nuen. Ona hemen buruak. Hala balitz osorik egongo lirateke. Buru horiei zerbait faltatzei osorik egoteko. Gaineratu zion Artzaiak. Ona hemen buru horien 7 mingainak, neskatxaren 7 gonen zatietan gordiak izan ditudanak. Eta orain, Cesar, lotakio, oska! Txakurra, bere zaunken bidez, Artzainak esandakoa azpimarratu zuen. Eta errementaria hankatik heldu zuen. Une hartan, Maialenek, bai txakurraren zaunka, eta baitare Artzainaren ahotsa ezagutu zuen. Eta bere aitari esan zion. Aita, arrazoi du, Patxi da salbatu ninduen mutila. Horrela konturatu ziren herritarrak, Patxi Artzaia izan zela, eta ez errementaria, ilargiaren laguntzaz, ostiral magiko hartan, erentzuge maltsurrarekin bukatu zuena. Alkateak onartu zuen, eta Patxi Artzaina izan zen neskatxa horren senar, eta alkatearen suina eta ondorengoa. 7 seme-alabak eduki zituzten, eta gauero, lo hartu baino lehen, zerua gorri-gorri ikusten zutenean, amak honela abesten zuen. Eta horrela bada, edo ez bada, sar dedila kalabazan, eta atera dedila derioko plazan.